Laño arte kobida ya lurralde magiko batera. Jingle, jingle, jingle erri, hause da jingle erri, zato zuere ikustera gurekin batera. Jingle, jingle, jingle erri, horren den jingle erri, beti alai beti pozik hemen zauden epik. Jingle, jingle, jingle erri, gozatu jingle erri, jiji, jiji, jingle errin, bat keia gozara. Jingle Kids. Printzesaren soinekoa. Itxaron, bai, hori da, orduan nik irten eta esan behar dut. Itxaron, zer esan behar dut? Utzi hori gerorako. Talentu lehiaketa. Irten egin behar dut eta... Jaun Andrea, kongi etorri! Har dezagun txalo bero batekin gure sukalteko erregina! Nor? Marian! Hop, hop, hop! Sua piztuta dago? Zartagina prest? Etiketo! Zag, buztana! Traban! Agertokia ondatu diguzu! Bigarrenez! Naikoa da! Bihar izango dugu lehiaketa, eta zu bazterrak nahazten ari zara beste oglanean gabiltzak bitartean, entzun! Grace, mesedez. Ezetz esan dut. Baina begira, elkarrentzat eginak daude. Ez, ez! Eta ez urbildu, hau goi mailako jantzi gintza da. Eta orain, txalo bero bat, gure gerrari zangarra hartzeko! Finizukaitza! Aupa! Aupa! Baina lehiaketan soinekoa zeu jantziko duzu, ez manikiak? Eta nik orain ezinbestean behar dut manikia. Begira! Eraso egingo diot, dinbi, damba! Kontra erasoari eutxiko diot, eta orduan nik horra! Zora gorria, bizirik dagoela iruditu zait! Nikolak eta biok prestatu genuen atzo. Zer diozu, utziko didazu manikia? Mesedez. Onda dago. Orain, gure gerrari zangarra. Finizukaitza. Aurrera. Nire soinekoa. Mil esker. Nire soinekoa. Soinekoa. Tu. Izan kontu aldia fin. Goi maileko jantzi gintza da. Mesedez, nik hori baino beto egingo nuke. Horixe izango dute nire etxaiek. Ez dukitu hori? Nire ibiltokiko klasikoa, nire soinekoa, nire erakusketa. Traban, fin, zu... zuek izan zarete. Grace! Traban! Grace! Eskerrak, kezkatzen hasitan nengoen. Poste naiz ondo zaudelako. Itxaron, enagondo. Zehar ondatu da. Nire erakusketa. Printzesaren soineko polita. Printzesa, ze xola du horrek? Horrelako mila soineko egin ditzakezu. Baina lehiak eta bihar da. Eta ezin duzu beste batekin? Inola ere ez? Ez dago aukera txikitxo bat berria egiteko? Bueno, orduan geratu hemen negarrez, ez zaitut nekaraziko. Bai, arrazoi duzu, negarre egite alferrik dut. Ekintzarako ordua da, guazen. Kontuz, horri lotutanago. Soineko berezia dentzatoi alberezia behar dut.
Ez, hau ez, hau ere ez, ez dit batek ere balio. Bueno, milika xamarra zara, benetan. Ai, buruko mina, itxutu egin naiz, ikusten dut, orain ez, orain bai, orain ez, orain bai. Dena ondatu duzu berriro. Ez, begira, hau oial zoragarria da, zeuk behar duzu nahin zuzen. Benetan? Pentsatu, zertarako pentsatu, nik ez dut ezen pentsatzen, egin egiten dut. Txikitzaka, txikitzaka, txikitzaka. Zure printzesaren soineko berria, ez didazu eskertu behar. Ondatu egin duzu. Zuri ez dizute irakatsi bi aldiz neurtu behar dela gero behin bakarrik mozteko? Neurtu eta moztu, moztu eta neurtu nahastu egiten ditut, baina berehala konponduko dut. Ez horixe, oraingoan neuk moztuko dut, ha? Eta zu? Ez, itxaron, ez begiratu niri horrela. Amonak horrelaxe begiratzen zidan lanen bat egitea nahi zuenean. Zer egin behar dut orduan? Ez errez. Hori egin dezaket, profesionala nauzu. Manikia izango zara. Egon galdi, zirkinik ere. Behar beste gozok izango aldituzu. Grace, benetan, ez dut inoiz ikusi soineko batain azkar erretzen. Ez, hori ez da orkesteko modurik onena. Grace, ez da nire errua izan, trabanena izan da. Ah, itzel, horrela errua beste bati botako diot. Grace, barkatu mesede soinekoa berez erreda. Oh, ez. Ez dit inoiz barkatuko. Aspertuta nago, ni bezalako morroi gogotsua ezin daiteke ezer egin gabe egon. Ni jostu nona izango nintzateke? Zer esan duzu? Ez errez, jarraitu zeurearekin, zer egingo zenuke ni gabe zorte handia daukazu. Grace! Badakitetxean zaudela, ireki! Zoaz! Mesedez, Grace! Ara! Zer da hori? Traban? Nire soineko berria da. Ez zaizu iruditzen hau bitxi, xamarra? Hau baino bitxiagoa zen zuek biok erre duzuena. Ai! Zer, dotore nago, ez da izugarri galanta naizela diote. Ikaragarria da. Onda mendia! Niri oso polita iruditzen zait. Zer egingo dut orain? Ez daukat gortina gehiago. Eta zer, begira. Ez geldi! Voilà! Printzesen soinekoak ez dira mai oialezkoak. Printzesen soinekoak zetazkoak dira, belusezkoak. Nik ez dizut eskainei zure kinkia izatea. Zure zer? Zure kinkia. Ah, manikia, bueno, nik nahikoa lagundu dizut. Orain beste laguntxonen txanda da. Aurre bar! Auf Wiedersehen! Tatxan! Zer da hau? Zure soineko berri egiteko jala. Fin, hau txantxa izango da, ez da? Itxaron, nire ideia saldu behar dizut. Jaun Andreak! Ondoren gaurko ikuskizun nagusia izango dugu. Moda desfile berezi berezia! Graizek eskainika! Bai, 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 bai! Pikaña! Ez dut alakorik inoiz ikusi. Moda, goi mailara jasoa. Ikusgarria benetan, harrigarria. Moda garbia eta simplea, nire pastela bezalakoa. Neuri esker, neuri esker, neuri ideia izan da, nik abe zuen soinek hori inoiz egingo. Beste ARS bazenu ez? Grace, zerbait ekarri dugu zuretzat. Zorionak. Eta niretzat nondago nire saria, sari nagusia neuretzatzen. Traban, norazoaz, itzuli!
Graizen arrakasta soñeko lilura garria. Hainbeste alegin soñeko berri bat josteko. Eta ipamen bat ere ez. Traban, non zaude, ireki? Irten bengo han, Traban. Ez duzu ikusi kartela atean? Ze kartel dio? Dragoidik ez etxain guruan. Bueno, bihar jarriko dut. Oh, señori ezagutzen dut. Zer ospatzeko izango da? Zeu omentzeko da. Gure lagun harrigarria merezi. Beste nasleneka ezina. Baina ala ere zoragarria. Eta moda diseinatzailea. Zer egingo genuke zugabe? Orduan hau niretzat da? Bueno, guk partekatzeko itxaropena geneukan. Zer da modaren munduan esaten dutena? Bellissimo. Jingle Kids. Ederrenarentzat. Ea, lagunak, bizkor! Jarraitu, ez gelditu orain! Ea, bizkor! Ea, bat, kendu lur guztia! Ara, sinesteko ere? Banekien aurkituko genuela! Hauxe da! Altxor zahar baten kutsa! Zikindako lurpean aurkitu dugulako, zer espero zenuen? Galdutanako, nire txea kutsa zahar zikinak gortetzeko tokia dela esan dizun norbaitek? Ez, guri ez. Ba alda. Oh, ondo dago, ikus dezagun ba. Gau oso egin dugu lurra zulatzen ateratzeko. Hau altxorra da! Benetako altxorra! Mapa batzekoen nire birraitonaren paper artean. Harrigarria oso bitxia da. Eta oso zaharra. Ez dute honelako gintzerik egin azken neun urteotan. Artxi, erreminta. Hamba bosteko giltza. Kutsa lilura garria da. Zerote da? Mezu bat da, mezu zifratua. Amabiko giltza. Hau benetako abentura izango da. Nire gain hartzen dudanean dama gazte baten begira da, madarikazio zarra berriro piztuko da. Ez, lagunak, itxaron, ez genuke itxaron behar pizkatxo bat. Oh, Koperniko, hau ikusi albazenu. Damari? Ederrenaren da. Eskerrik asko denoi. Ohore handia da niretzat hau hartzea. Badiruzi bereziki egin dutela. Neuretzat. neskak? Berri zoragarriak dauzkak uzuentzat. Dia de mahan. Ematea erabaki dugu museoari. Herrian ez daukagu museorik? Handik eta nik egin dugu proiektua horretarako. Museoa? Zer diozue? Tatxan! Dia de maesta museorako. Neuk jantzeko egina dago. Edo neuk erabiltzeko. Baita zera ete. Nikola. Neskak mesedez. Badakizue artea denok gozatzeko dela. Dia de ma honek museo batean egon behar du. Bai, eta bihar irekiko dugu. Gonbidatuta zaudete. Elkar jotzen hasiko zirela pentsatu dut. Pantxo, ezkenien diadema erakutsi behar. Berriro lurperatu behar dugu lehen bailen. Kutxan idatzita dago dena. Traban, oso zaharra da. Diadema baino nahiago dut zeu lurperatu. Eta kutxako mezu hori gero deszifratuko dut. Baina nik dezifratu dut. Trabanek mezua dezifratu. Txantxak utzita, segurtasun sistema asmatu beharko dugu diadema zaintzeko. Nire gain hartzen dudanean dama gazte baten begira da madarikazio zarra berriro piztuko da. Op! Txikizioa! Ondamendia! Agian ez da horren besterako izango, baina nire senak, nire animalia senak, horrek ez dit inoiz utxekin, hartu dugun tokire itzuli behar dugu, lurperatu, zontxetu, bestela! Zerbait gertatuko da!
Gaur esan digute museoan behar luke, baina zer uste dute? Neuretzat hartu behar luke! Ederren arentzat omen da, ta ederrena hemen bertan da. Ederra horiek inon ez da! Laster gaua izango da, belarritakoak eta prest. Arropa eroso eta politak. Eta pixka bat estuak. Mutile esan digute, museoan behar luke. Baina zer uste dute, neuretzat hartu nahi nuke. Orduak! Gure indarrak batzeko unerik egokiena. Bai! Badirudi traban zuzen zegoela. Ezin dut argitu inondik inora! Dioptria bat? Lauko iragazkia? Bosteko proiektzioa? Ez zortziko lentea. Bost mila konstelazio! Hortxe dago! Ea, nire gain hartzen dudanean, dama gazte baten begirada madarikazio zarra berriro piztuko da. Behin erabilita egun bateko eromena. Bi aldiz erabilita, betiko zoramena. Aiene, traban zuzen zegoen. Alde, alde, ez nekarazi gitaria, zein da injekzio botoia. Tanko! Txanon zure txandari! Neuk eskatu dut erabiltzeko lehen txando! Neuk eskatu dut neurea da! Ez neurea da! Neurea, neurea, neurea! Neskak barkatu molestatzea, baina zuen laguntza beharko nuke. Itxanon apur bat! Txandak egitea neure ideia izan da, beraz neu naiz lehena! Bai, bani zarrena naiz. Zu baino bi hilabete zarragoa, beraz zu izango zara urrengoa eta Grace azkenekoa. Ea, ez dezala inork mesedez bapateko mugimendurik egin. Kontu handiz askatu diadema eta aldi berean heldu niri eskutik. Bai hori da, kontuz, kontuz, tira ba, lortuko duzue jokatu neska burutsuen moduan. Mesedez. Hiru kontatzean askatuko dugu. Benetan erotu gara, ez dala. Lagundu mesedez, Marian. Bat, dirudien baino zailagoa da. Ezan errukia. Bi, lortuko duzu, Katalin, lortuko duzu. Itxututa zaudete! Izan bezuzkeria bat baino ez da! Hiru! Heldo bizut! Astuna zara! Ah!
Bizutasun pixka bat neskak, esan zein damututa zaudeten. Oso damututa daude. Sinesteko ere honelako lakorik. Ikaragarria izan da. Barkatu mesedez, Traban. Tira, tira, ez gelditu. Azel txorri ikaragarria etera zenute. Neskei, gauza distiratxoak gustatzen zaizkie. Zeharo erotu zarete deno. Trabanengatik izan ez palitz, ez dut pentsatu nahi zer gertatuko zen. Bueno, baina azkenean bota dugu, ez da? Nik biziki gomendatu ondoren.